Arratsaldeko 6ak laurden gutxi, Zubizaretak eta Eskirozek Dario eta Eskuzaren aurka jokatuko dute gaur Gasteizko Hogeta pilotalekuan B serieko Andre Mari Zuria torneoko finala. Biek ala biek euren finalerdiak irabazi zituzten aurrekoan eta ondorioz gaur lehenengo tituloa lortzeko aukera izan dezakete lau pilotari hauek, oraindik ere udan ez baitute torneorik irabazi. Egia esan final irekia da, hasieratik esango dugu Dario eta Eskuza apur bat favoritoago ikusten ditudala, egia esan aurrekoan sekulako erakustaldia eman zuten, batez ere Dariok, baina Eskuza sekulako momentuan dago, jokatzen duen partida bakoitzean dominatu egiten du, egonkor ikusten da, bere baliabideak pixkanaka hobetzen ari da, bai airez, bai botez, pilotara, eta hori ez nuen aurrekoan aipatu, baina oraingoan pilotara askoz ere hobeto jartzen da, eta ikusten da hori ikasi duela. Lehen tarteka pilotak janez, baina ez zuen behar bada eman behartzen pausu hori ematen ez, pilotara ongi jarri eta ongi baliatzeko. Eta orain berriz, bai hori egiten du, eta horrek noski bai bere indarra eta bai gorputza biratzerakoan beste baliabide batzuk eta beste kolpe biziago bat ematen dio, eta horren aurrean ikusiko dugu ea Josu Eskiroz gaur nola moldatzen den. Eskiroz ez da pilotari jotzailea, hori gauza jakina da, baina bai eusten duena eta behin eutsita gero dominatzera pasa daitekena tantuaren edozein momentutan. Beraz, zego kuadro horietan behar bada Eskuza izango da nagusi eta aurrean Dario sekulako momentuan dago. Irei Zubizarreta ere, ez behar bada Darioren joko puntu horretan, Dario sekulako erakustaldiak ematen ari da, eguna joan eta eguna etorri, eta egun gutxiren buruan gainera aurrekoan esan nuen, ze pozgarria zen Dario horrela ikustea, alako erakustaldiak ematen, jarraikortasun bat izaten, eskuekin beti eduki duen oinaze hori apur bat geldituz, eta egia esan partida irekia da. Zubizarretak eta Eskirozek irabazi nahi badute, Iraitzek aurrera eraman beharra dauka partida, norbait baldin badago Dario hori aurre egiteko gai hori Iraitz Zubizarreta da, aurrean efektoekin eta sekulako baliabideak baititu, baina Dariok dominatzen badu hor defenditzea oso zail izango du Iraitzek, eta horregatik une honetan Dario jokatzen ari den bezala eta erakusten ari den aparteko defentsa, ez, horrez gain sekulako hankak dituela hori gauza jakina da, baina orain bereziki defentsan ere ongi ikusten dugu, eta bi bikoteak oso bikote egonkorrak, gutxi galtzen dutenak, aurrekoan Eskuzak egia da pilota batzu galdu zituela, baina orokorrean estabil galtzaile azken partida hauetan, eta Eskirozek badakigu zen olako bermea ematen duen. Beraz, ea zer gertatzen den final horretan. Gero analisia, Dariok eta Eskuzak Zubizarreta eta Eskirozen aurka jokatuko duten partida horrena.